gero zuzenekoan bideoa repase gorko ikusteko nun indeten tontona. Ze, oin hartu ditut, ez? A ver. Nun hil naiz azkenekoz? Hangoien, bai. Jode. Supe nahiko diau. Jo, ba, aurreko eriotan aurrekon inberri izan dut tontona, ze harima naiz. La, hostia. Bueno, ba, baina ez dauko zer galtzeko. Segi aurrean. Bueno, oendik ez ginen iritsi leku honta. Eta objetutxo bat hemen. Ganatzen hartaburu batzuk. Hala, hemen kontua da, ikustezu hor prestauta daude ballestero batzuk. Ballesteros batzuk. Eta danak batea tiro ingo jatetza hori manaiz, bitu. Iepa. Baina, ni juni naiz. Helburua hori honei ematea zan. Baina nintzen akoratzen, Lehenengo helburua zan gezi horiek ez nigana iristea. Eta bigarrena... Kuadrillatxoa, juntau zait, kontura hobe. Eta bigarrena kuadrillatxo horri ematea gezi horiekin. Saio gorra izaten nahi da, Haure. Niko lan badu sudupek. Aste arte eguerdi bateako. Lagunok. Bueno, manan hartuko diteu, hori izango honena. Hauek igual lehen kuadrillara gehitu dian batzuk izango ja. Bueno, a ver, zer da? Jode. Eske. Zeo zebetu urko dugu, armadura, o... Dios! Bakizu ez esate izuten. Zea nola berriz. Zutondo nola berriz, haze txapa ematen nahi dian. Akaso, horrean joan baino lehen, zonalde hau lasaixego izangoa. Piskat, xoa goazteko gaur, sudupe. Sudupe, ja, nahiko lanekin dabil gaur. Hostia, eske hauek, ez diat hauei truko hartu hendik, Dana esamarra dago. Eta komeni zait trukillo hartzea. Ez diote man. Eta jaso bai. Dio. Harimak aztut edorren ez berriz, baina gutxi zian. Bueno, sudupe. Venga, Venga. Aupa, sudupe, aupa. Eriotza kantidade zorrotza izaten nahi da, hasiera hontan. Venga. Parte honek ezin duen zaila izan. Hori. Espada bastarda, ojo. Obea, neukena baino obea, ze ondo. Betxo. Ezin dut erabili. Zeatik. Bueno, jartzeu ezin dut erabili modu honen.
Ez dauket indarrik, ez, emateunez. Pena. Zitzen gaizketorriko. Atributu nezea fuerza, vale, hogei behar da. Hogei indar eta 11 destreza behar da. Eta nik zen badauket. Destreza 8 eta indarra 13. Beraz, ezin arma gure bili, launok. Sentitzea talako disgusto ematea. Baina momentuz izorrai. Kritikoa. Ez nire egoera, baizik eta indaten erasoa. Bueno. Bale, hemendik lehengo lekora bueltatze beha. Hori etzego interesatzen honezkeo. Aurra iten saiatuko geha, bizitzan. Saltutxo egin da, objetu agortuko dugu. Efigie bat oso ondo, oso objetu interesgarria. Zuaitz ontatik uneak jetxileike. Salto indare bai, baina, bueno. Modu zibilizatuko baten. Niko barrio bajeroa. Txoko hori. Zeun lekuik. Hori matxo bat eta Zumba. Osti. Heriotzaren atarian berriz ere eta ziozu. Jode, hau da hil beharra hau. Ba, nik nekon oroitzapena joko honena, nire lehenengo Soulsa zanez, eta zuzuneko guztetan iguala esaten naiz, ja errepikatzen bizkat. Ba, oso zailen zitzaiala, baina ni hasi berri bat nitzalako, joko mota hontan. Baina ez. Zaila, Ostia. Zaila. Hortik ez, nastu naiz. Mendik, aigea. Bale, hemen gaina esatizuet zonalde honetan ez dagoela aurrera bide hondik. Piskat nahi dut. Hola! Baina ze pasau da hor? Tontamente, hil naiz darima galdu ditut berriz. Bueno, asirianetik ez dut fundamentuzko zerrein. Bueno, hiltzea eta behin da berriz hastea, azkenen jokoan prozesuan partea, baina... Bueno... De dio... Hau etorri zaigu. Eta gobe da. Bakarrik daun bitarten. Eliminatzea. Gero estelako merik. Danak batea, eta... Bueno, lasai gaitezen. Pauso, lasai hartuko deu. Non dago, hemen gorta burua. Bea izatea alda hori. Lehenengo hori. Ez, eskudaz duken, ez? Ba, bea izatea, igual, bai. Eman gote dio, airen ez dut inoiz lortzen ematea, Bai, oso ondo. Nolatan sartu dit kolpe hori? Zer nabil eskudo hor dut? Jo, eskeia... Naon egoera hontan atzo bezala, ja bizitza erdia okarri dauket. Laizter hartuko eta efigie bat, lasai ontzaizte. Hemen behin da berriz hiltzen ibili beharren.
da idea hona izan hori botatzea goiti bera, ze... Etorkizunen erazo gehiago emango izkit. Jende asko daulako, hor azpikalde hortan. Bueno, hauek erakartzeko modu hona izan daike zuhaitz gainetik ibiltzea, ze ezingo bedanak batea etorri. Banak atorreko ja bitio, bitio zen ondo. Eta banak hauek ez dia inor. Ezin dia zerrein. Nik uste, Ara. Nola... Baina nolatan erio... Nolat... Bueno, ze kolpe sortat hori da hor. Me caben dio. Igual aizkorakada bat izan da. Eske bizitza erdiak enduit. Caben zotz, Caben zotz. Vale, ondo, hasierako estrategiarat bueltatuz. Galtzak bete lan, sudupe gaur kontan. Bintzat bizirik ateagea movida hortatik. Baina, ostia, Ostia, Vale, hauek. Espada de infantería, ojo. Ojo infanteriako espatakin, Bueno, txarra ez, baina daukeuna baino pixkat, txarragoa, pixkat. Zean bat dauke hobea. Ezaugarren bat dauke hobea. Contrarrestar fuerza. Bah. Hagok hemen argi bihurtuta daude, baina, bueno. Hola, beste ninja ordoka bat. Dios! Bizkar kolpea berriz ere. Uste non harima batzu bildutu duko nitula eta hoendik 180 besteik ez dira lagunak. Vale, ninja de orduko hartu dut tamaina. Zagit, hemen biko bazulo daude eta batetik sua ateatzea. Bestea. Vale. Eta hau zer da, orduan? Trampa itxura dauke honek. Latza, Atzetik baiet norbait horri. Ez, momentuz ez. Baitu tasion itxura, lagunok. Tasio. Bueno. Ze itxura eskasa. Hemendik zu bateatzea. Bator sua. Ez? Zaldauket kutsilloik hogei botatzeko, ez. Ai.
Hemen pixka barra xego junezkeo. Sua, bator, sua. Jo, ez da asko da arte, no? Ninja ordoka. Torri honego. Bueno. Se. Fundamentu eskaseko. Bueno. Eskas hili nahi zorre. Oso eskas, oso. Buah. Venga, iritsi gaitezen pixkatzea gehiokin. Bueno, igual zea bat hartuket. Eske ez da hola ibiltzeik. Efigia bat hartuko eta fuera, lau dozketeta. Venga, lortuko iteu gehiago. Beitu eta xio ze elegante, berrize. Ondo. Guazen ba. Elegantzia baino bilatzeten azea da, Bizitza oso edukitzea, ze bestela zelanak. Baina ikusiko ze, beste kontu bat izango. Ostia, hau ze. Baina bilagoa da, o? Ostia, Tasio, haze hasiera, me cago en Dio. Venga. Beitu, ez dit asko kendu, baina bizitza erdi euki banu hori ja... Eske keuko nintzen jardi hilda. Hazen matematikoa inda nago, Ez dugiko eraztunen bat... Ez. Estamina beraskuratu eta guazen. Enun utziko hemen zonalden... Bai, hemen pixun badago jetxile ikena. Gorezpanao? Nola jiste horrea? Eskailetatik! Bai... Beraino noa hemendik. Ez, enun hori nahi, Nahi hau duzaldetik egun. Dordokak eurrengo ya noski. Ninja dordokak. Joder. Nahiko eskas. Ibili naiz. Onar dezadan. Magnum daude, ondo. Ondo, bale, lehen bezala, Pixkana, banan. Urbilarazi. Batorrau. Beste zanteatzen pixka motxelagoa. Pai, kontuko. Estamina egau naiz. Bueno. Ez da broma jokunen hasiera, Benetan esateizuet. Ez da broma inondik inoare. Vale, 1480 mauzket, Oain... Geota broma gutxego, Zen 1900 berritutela. Nivel bat igotzeko.
Eta ban eusken da galdu inditut punto nahiten ibiltzeatik. Hemendik aurrera ez gala bileko. Eska zuhurra jokatu berra dago. Ez da gauza ikaragarriare, baina... Eskanak atxetatzen behar dugu. Eta boste hona. Bueno, ea lortze dugun zonalde hau garbi ustea. Lardoka ninja gaztu dut horri nahi, Ninja da ordokak, barkau, atza bronka bota ziala. Estainuk. Bueno. Bururako ere zerra beharko nuke. Bai, betxo. Betxo utazio. Ze lehante. Hala, hor dordoka badauta. Eta nimen despistauta. Dio! Kontu zoain... Ze kristo! Azpitik ezin da, pasau, kolpe hortan. Urrutiratu beharra dago. Hiltzeko zorin, gaizki... Guazen gora... Unez datorriko... Espero dezagun... Badatorrela... Ez dator... Badator... Ostia, lehen erortzak onartu ez mina, oin kontura hona ez. Altura pixka bada ota... Vale, gema dana gastatzen... Ondo eskasa benetan da zio. Jode, bizkar kolpea berrize. Kaben dio. Hau Soulsaren gogorra lagunok. Gogorra ez dakit nola egotzean. Hemengo inberrekokin algenitun, bai... Ba... Koldarra... Izate irutuko zaizua kaso, baina... Nik ustot inberko nukena... Zutondo bueltatzea dela. Kontuz. Dordoka ita baina hartuta neukela usten da gero... Haze pasara jasoten. Golpe mota bat baino goia dauzke. Bizkarreko adibidez. Gaurria jasotela 5 aldiz. Dios! Eman kontuz, Desesperantea lagunok, desesperantea. Bueno. Ufa. Ta nik uste nun Soulsetan aditu bat nitzala errez pasauko nola. Ta zio, favorez. Dios. Bueno, lasai jumera dago. Ze, ja... Ze bat, ezaguarritako nivel bat igotzeko baina... Arima banuzken ja. Jode. Hau da gaizki haste hau. Jo!
Desesperante xamarra, kontua lagunok, Ikustatu zein deten, ez? Berri zut ondo bueltau, ze etzai bate guztau. Eukieten borroka hori. Honekin. Hau gustatzen nahi zait gehiago. Venga, guazen aurrea. A ver, ondo mateoten airen, hori importantea. Ondo, oso ondo. Oso ondo ere. Pazientzekin, hori da. Hola, jokatzea joko honta. Hola, ez. Hor, kolpe bat jaso indatela usteet. Igual, eroitzakon hartu dut mina, Vale, vale, venga. Pasarela. Modelo lanetan tasio. Baina oso zur jokatu berra dago, ze... Arimak gode jokun, Bain kontan bai. Berratena da, pendiente hoketen niveli gotzea ein, eta gero jun berriz kobazuloko zuan histori horta. Ze... Bestela bakigu, ze gertaukoan. Vale. Hau, banan banan, favorez. Eta toka ez da torri. Eitz erdi. Bat, dordoka, bani joa. Dordoka bai joa, eta ni... Badator eta ni bani joa. Kaixo, ilargi! Sexy! Zemouz! Zemouz! Hemen nahi naiz. Eriotzaren atarian 1 euro. Eriotzaren atarian bizitzen nahi naiz. Zer itzaizu? Erronkan... Tartetxoa hartzen nahi naiz, Gaur estrenatuko zea. Bigarren Dark Soulsean. Ostia, ostia. Ah, bakaro, bueltatzeko pareta hortatik sartu behar dut. Edo, ilargi, zer diozu? Bai, eta beldurtu anoz. Bai, normal eritzai beldurtu egotea. Por cierto. Por cierto, ze? Kontuz. Ai, guazen etxea, guazen zutundoa. Guazen. Guazen maiulara. Ez dakit nire artxien emigoai hau esan beharko niokeen. Baina, esan ingo diozu, ezta? Bueno, bakizue, gainontzeko ikusentzuleok erronka imar daula, Dark bian, ilargita biok. Baina, lortuzu frasko deestuz maiulan? Hoixe baietz. Pozokoa, hoixe baietz. Bai. Ze pozotako esatezu, a ber, txoina? Zea bat, hola, hilotz bat ateatzean putzua, ez? Zanet, putzu txiki hortakoa, ez? Zateiazu, hau, hortek lortu nuen, bai. Atean nun, gixaxo hau. Hemen goa, ez? Bueno, hortikan bidea dago, eta ez dakize, eta... Ez dakit esan berko nizuken hori, baina, bueno. Bai, bi fraskokin nabil. Eta guain maila igotzea noa pixkat. Ingoetena da, zea guztik, harima guztik gastatu. Dana batea. Gazen bat igotzean. 1000 Bada zeuze. Iru 1200. Ondo.
Beste 2000! Earki! Jinete de Dragonena, hau potolo izangoa! 6000! Aupa, aupa! Nibela igo behar dut, tope, jargi, tope. Bai, bai. Tope igo behar nibela. Tope! Te hirugarrena dago, ustez patxin giltza eman zizun amonian inguruan. No jodas! Igualan goiko gela horietako bat izango ez, eta dakit nola iristean. Hostia, patxir ireztiot, atea iriki ebendik. Mejorar frasco de estos. Hostia, hori ere ingaben euken! Earki! Uste ate bat itxita dola, baina puskatu bat jege. Hostia, baina ze pistak ematen aizean. Zeizea, giai behitzen eo? Ez dakit ondoa izan zure hartxeen emigo hau... Hola laguntzen, Bueno, vitalidad, amabostea euko deu. Aguante, beste amabostea. Fuertzare, igo berkoa, amabostea, ondo. Eta vigor... Pixu antzat. Vale, destreza, adaptabilidad... Ez dakit vigor pixkatiko, bazparez, hori... Kaxo galdu berdiot. Horazien mutu bai. Karo, eske frasko bakarra ikusi zaitut eta bi dauzket, bi. Baina... Ate hori buskatzen saioko nahi zuen. Eskerrik asko... Ez dakit zehigo, ja. Vitalidadea edo indarra egoko pixka gehiago. Venga, hola. Indarra. Edo vigor, peso eko ez. Hori zantzean hola usteko. Horaziok. Eske giltza bere gainean bos batek ematezun. Pero puskau itezan ezpataken jolastu nunen. Eske giltza bere garaian bos batek ematezun. Pero puskau itezan ezpataken jolastu nunen. Ja. Bale, saiatuko naiz puskatzen. Bueno, igo deu pixka nivela, Broma gutxi, Igual aldau indutela esan nahi nun. Ja, eske berzio diferente daude baita, Hau da, Scholar of the First Sin, berzioa DLC guztikin daula, eta gauza batzuk aldauta derela bakit. Nik hau jokatu nun hasieratik, baina... Baitu nivela, 35 dauko ja. Broma gutxi, beraz, txetatzen nahi geha. Ez du maten, gero jokatzak ondo ezketen zailtasunatik, baina, bueno. Ixo, nike bertxioi dakatela... Ondo... DLC-ekin... Lehenik grazten giltza erabili deu, eta errementari zarra... Gusto hangoa. Izutu anoz. But first, let me set up. Come again later. Errementariak ez dauke lanen azteko bate asmoik, momentuz. Vale, ara bueltatuko gea. Goazen. Bueno, tonto irordu laurden makizkit. Eta, bueno, ege aurrera pauso txiki batzuk ematen. Zonalde honetan, bueno, zerbait indau, sikiera. Baila zigoea. Eta bain, errezago behar luke, mendik aurrea. Kontuz. Ez izutu, Ilargi! Ez izutu, zuk... Daurzo ziruan eman zenuen erakustaldia eta gero...
daukazu, izutzeko motiboik. Txapelak zu daukazu buru baina, Eta bueno, ez dakit nola plantean daikeun gure erronka. Ze, karo, bakoitza bere partida eramango, ez dakit azkenengo bossakin finala ingo deun, edo beste boss batzukin igual final txiki batzukin daizkeu. Bueno, ikusiko dugu, ez? Posible izango genuke baita, noizbait, zea, bino bizi gutxitzen jutiak enau bate grazilik egiten. Ja, hori oso kabroia da, oso. Baina, bueno, zeak erabiltzea da, efigiek erabiltzea da bitu, nik hiru dauzket, eta nik uste ez diala faltako. Noizen behin igual, pixka surkaren ibili beharko dala, bueno, baina nik komendatzea izut efigiek bai, bukatzen dien arte. Nik komendatzea izut beldurri gabe erabiltzea, daun bitarten erabili, ze ez dela gero surkaren ibiltzea, ezkenen ez dituzu erabiltzen, eta bueno, bidenari magaltzeituzu horregatik, eta dana, unena, beldurri erabiltzean ere ustez. Kontuz. Mendator. Xorro. Eitu bain bi kolpetan hil zaitut. Nibela egoetenetik. Ze ondo. Zuatzo bezala. Bai, hoi da. Hoi da, atonik tontona biskatin bai. Baitu, ja antzematea arki ontsi indun txetatze hori, Asko antzematea, asko. Txetauta zare, bai. Tordokan aurren ez dit asko balioko igual. Txetatze xume horrek, baina bai. Bai, dordoka behar kolpe gutxigotan garaitzeko aukera izango dugu. Dordokaren kolpe doiorra! Pentsau dut, atxalden denbora baut igual entrenau ingo etela pixkat. Nola entrenau? Hori ezin da, ez? Tontamente, joder. Ustez ez, pazientzi behar dan hemen, launok. Moriste, güey. Sí. Eriotxa eman dit. Lehengun lagun batek esan zian ez dula inorko laitzeiten Mexikon. Eske kontu bizkarrataken mortal de muerte horrekin, bai. Mortal de muerte. Bai. Oso kontuz. Lordokak kabroia dira. Egitan? Bai, bueno, Mexiko neontzan lagun batek esan zian. Zagit, igual zonalde konkretu baten izangoa, bueno, igual pixka karikatu izauta, azento hori ere posible da. Jode, ikustezu, ze tontamente eroina izan nuen. Ez dakit eroitzen, Eroitzen ikasi behar dut, Ai, venga, zonalde hau ja garritu behar du ja, Estela bat aspertu itea. Venga, hauek banan, ja, nahiko errezak dira, ze bi kolpetan juteia, beste mundura. Joder! Hosti, objektu hartzeatik. Hiru frasko hauzket ja! Hostia, hiru hauzket ja, ilargi.
A ver, es que mejorar el frasco... Karo, gaizki ulertu dut. Nik uste nun mejorar el frasco zala... Uste nun fraskoi... Fraskontzako bi hobekuntza ez da zuela. Bat, frasko goi eukitzea, da bestea frasko bakoitzak barra hundigo rekuperatzea. Baina kontura honez, mejorar el frasco hori zala beste frasko bat ematea. Jo, ba, ze ondo, uf. Jo, kiston laguntza da, baina hirugarren frasko bat. Erori eta kroketa egiten lurren min gutxigo hartzen da, edo iguala. Ez dakit, eta ez den nahi probau. Probazazu zer horrek. Baina ez dakit. Nik uste dut berdina, Nun lortu zu hirugarrena? Ba... Ez dakit egia esan. Fragmento de estus izatea, ez? Jo, ba, enaiz guatzen. Ilargi, argitarri izan izute, enaizai nere aurkariari ez laguntzeatik, baina esken ez dakoratzen. Ez da gindu lortu nuen. Osa, esan nahi dut, oain indetana da erabili, baina lehendikan neuken lortu eta orduan baina ez batzen, baina inguru hontan, osa, zonalde gutxi pasau ditutu haindik. Ja. Zonalde gutxi pasau ditutu haindik, orduan, bueno. Oain arde indetena ondo zehatzea, ondo harakatzea da. Jode, eman indit galanta. Dios! Uf, ze zapla, kristona. Kriston zapla. Zapla ikaragarria. Ezkerak gaurko honetzeon amildegi ingurun bestela jungo zeinen berriz pikuta. Ya lo creo. Es que nina hor daukakin broma oso gutxi, Harrapat zaitunen kristona, mateizu. Hori, adidez, golpe hori oso horreza da eskibatzen, baina emate alin baizu, hilda. Me cago en Dios. Joder. Ondo kostata. Ja, ez dauket ez gemaik, ez ez dusik, ez zer ez dauket ja. Cago en Dios. Ordoko hori paken utzekoet. Joaietz. Baitu, gematxo bat. Eutxitazio. Eskarrik asko, Ilargi. Eskarrik asko. Beste gema bat, irukoa. Ondo. Rekupera bengo naiz. Ba, nik hasieran lehenen joku hau pasau honen hasieran ez negin ez da nola itezan hori, berez hauek hemen azpin jartze dituzu eta gero karratuakin konsumitzea nola esateko. Eta ez nekin, eta goikoa da magia eta ez da gizertako eta hori ez dut inoiz erabili, ez da gendolara hiltzen. Bauzke bere sekretu sorta galanta bauke joku honek, Bueno, hain subakin kontu zibiliarko deu. Kontu zibili hartzan, eta ez naiz kontu zibili. Eta holako gauza pasatzea. Ai, la ostra. Ba, atea irikitzen hasi naiz, biden beldurtu naiz, eta ez dut ireki azkenen. Kroketa raro bat indetelako.
Ha, ez dit eman! Ni super behandu enteatu nintzen, eta ezpata puskau batekin ibili nintzen, min gutxi egiten, denbora luzez, desastre. Espada larga fuego, ojo, espada larga fuego, ojo. Desastre, ilargi. Hola, biltzeik ez dago. Espada larga fuego. Ah, vale, sua dauke. Suan atributu dauke ezpata honek. Nik uste momentu honetan ez ditela asko mejoratzen, lehendik neukena. Ze kolpe normala bago txikigoa. Gero hori, suan... Claro, balin bado de personaje batzuk suakin vulnerabilidade daukienak. Orduan erabilikoet. Primadura ez dauke gobea. Vengoz. Epa, galtzauek bai! Jo, eske izen horrekin, grebas de caballero viejas. Baina, hobek dia. Beitu ze... Bota raro dauzken orientazioak. Hemen objektu bat dago, hartu ingoet eta... Alma de caballero orgulloso, hori hona zan. Ze elegante... Bueno, pues nioko elegante dituko, Bueno. Zonalde hau listo. Bueno, hor goikaldetik eta berez... Zeuze baute da hon. Hor gora iristea badago. Baina beste nomaitetik da, ala? Bai, han... baitu, handik arteko naiz momenton baten. Eta hor goiko objektu hartuko eta. Tasio influencer! Baitu. Kostata, baina lortu dugu zonalde hau pasatzea. Ondo kostata. Eta guain, beste niveltxo bat igotzeko aukera, akaso. Hartueten... Alma de caballero orgulloso horrekin. Zaldun arruan harin malortuta. Goiko hori probatu behar eta ez dut zaitela lehen. Hemen goian esate zen honez, beste ze bat zeola. Ate hau puskatu indaikela. Hau bai! Ole! Eskarrik asko... Hilar... Hemen horbait dago? Zea! Jun intzait! Bakizu eulakotan zein behar dan, ez? Beitu, Hau oso importantea da, hilargi. Olakotan zein behar dan. Beida nola itxeun gastotatik eskapo koldarrak. Bai. Beitu, hori gertatzeanen, bakizu zea txiki horiek, ez dakit nola ditu, musker o animalitxo horiek, emate izue armako betzeko zea. Armako betzeko... zea. Titanita eta gauza horiek. Bat azaltzeanen da jute zaizunen, imerdu duzu. Jokutik atea berriz sartu. Minerala, bai, iruan baita. Berriz sartu eta berriz azaltzea. Ustet behintzat, O, ez dakit justu bian bai, Dark Souls bian hori gertatzean, no? Ez, o beste edizion baten. Baina... Ojo! Nundo! Ez da... haze disgustoa. Etzan ba. Aztu nire aholku faltsu hori. Falsa alarma, potxo. Escudo de cuero pequeño, polvo de reparación. Hacha de mano, gema de vida radiante. Ta zutondon descansauta. Oen probatuko dugu. Yelmo de soldado hueco. Hace produktu sorta, eskaini egun txoko honek. Iruan atetzen zin berriz. Baina... behar genduna... Ostia, ez dakitan hemen armak desgastatzeian da, puskatzeian da. Hori egiz baten ikearri gertatzen. Tantan... Iruan atetzen zin berriz. Ja, igual iruan zan,
eta hemen ez. Aurreago hor nonbait. Ez da zer ikusten gaina. Bai, marra gorria dakazu arman azpin, ikusi. Arman azpin, ah. Non. Ze marra gorri? ¿Qué me cuentas? Ah, hor, vale, oin ikusiet. Oin ikusiet, atribututan jartzeu baita. A ver. Ez jolasten zaudela. Nik esango nuke hemen daula. Durabilidad actual, durabilidad máxima. Vale, 60tik 34 dauket. Vale. Eskarrik asko. Ah, baitu, hemen beste gela batea iriste bea. Eta hemen behar luke. Ah, baitu. Esnatu zaigu. Tonto lapiko hau. Oi, dek! Bitu espata nola eroizaion. Bomba incendiaria, ondo. Hortaz, entetu nitzan ni superberando. Ah, armak izorratze ziala, ah, bale. Ta izorratuta zen euken... Zaizki. Normala da, nire olako asko hortu ez tezkean. Saponita señal blanca pequeña. Hor, mugimendu horiek ze? Normalak aldia. Ez dakit mando amoitzatik dan? Ez. Zertzan? ¿Fragmento de esto base o no es? Joder, ez que naiz fijatzen, objektutan. Hau hartuko etoain, ikusteko zenbaten gatz zaiten kontua. Eta arma izorratukin ibili nintzen den baluz ez. Gorra, oso gorra, ilargi. Ni konpartitzat zure mina. 3800 harima. Goazen nigela egotzea. Ez da un fragmento de frasco de estos daulakoik, Ilargi. Engainatu inazu, Engainatu inazula esango nuke... Ba, fragmentua hortik antzon, ba. Hortik hemen goian edo... Igual beste nun baiten zan zonalde honetan. Ze igual hartu nun da nahi zagoratzen, Oire posiblea. A ber, nigela egotzeko... Ez, hor non bait. Goian esatezu. Ateo izan puskatzen zana. Nigela egotzeko behar dut 2008 2005 behar ditut eta bauzket sobran. Jo, ba... Esto. Posible da hartu izana eta ez enterago izana, Ze oso despista banaiz, objektukin. Oso. Ostra, igual zuaitzen gainan da olako historin bat? Ah, bai, hor da, bitu. Bitu, jargi, hor da, Zuaitzen gainan dago. Eta ni ondo iruitza lima naiz, hartu ingoet. Eta gaizki iruitza naiz, ez. Ondo. Ah, bendizion divina zan. Etzan ba, nahi genuna? Etzan ba! Zer da bendizion divina? Magia asuntok, ez? Interesatze etzaian gauza bat, ez da? Hor dago, bendición divina. Restablece todos los PS y cura efectos de estado. Ah, bai. Ba... kontutan hartzekoa, Ba ez. Ba ez, etxe hon ba. Baina, bueno.
Guazen. Kofre baten barrunean berdu. Guazen maiulara, nivela igoko deu, arma pixkatu betu, igual, eta aurrea. Igual hartuzu, posible da. Posible da, oin biratukoet. A ber eskaintza egun, zea. Heraldo Andereak. A ber eskaintza egun zuzen. Mejorar frasco de escus, ¡sí! Ah, no tengo. Ez daukat. Vale, vitalidad, fuerza... Vitalidad egoko dugu, pixkat. Eta venga. Eta guazen aurrea. Eta sobratzeanakin, arma pixkat hobetu, o... Hemen zer dago? Arko korto. Ondo, arko auke, doin fletxatu, erosi horko izkio. Nere arma ikonena definitivamente hau da, ez? Momentuz. Hau hobea da, baina... Ojo aizkorakin, Noiz diok eta aizkora hori? Jo, aizkora gertatzen ez zait asko gustatzen. Estetikoki. Bueno. Hemen efektibidadekin porta goz. Ez dakit aizkora hobetu... You, stand back. The name's Lenigrast. And you are... a man ought to labor, not roam around like you flirtatious... Oh, what does it matter? Go on, your equipment. Let me have a look. Zer saltzeiazu... Igual fletxatan gastatuko dana, Ze, pixkat... Ez dakit armako betzen hasi... Oaindik igual goiz da, armako betzen hasteko. Igual arma hobe bat lortuko eto oaindik... Pixka beldurra mataitu horrekin hastek. Zer nahi titanita dauketen gutxi bat... Gaztau... Zea, aizkora hontan oaindikan erabili ez detenen. Beraz... Arkua... Ekipatuko, ezin dut erabili. Izangoet, destreza falta edo. Behi da, oindet kazka hortuta, eta jartzeu saponita blankakin batea ematen zuten kofren daola ez duza. Aldau engo zuten. Karo, hor... Igual behiratu behazu Scholar of the First Sin-eko gian. Eskarrik asko behitzeatik, Euskortuta, jargi. Ezkenen trabajo en equipo ingo dugu, ez? Bueno, arkoa ezin dut erabili oindik, beraz... Banoa. Harima 1000 dauzket. Ez dut behituko. Vale. Harimak dauzket 1000... Hakitjetik bakarrik zen. Ja. Betxu. Txon. Jo, eske, zein da defenditzen? Defensako... Indarra zein da, hau atake da eta hau defensa da. Bale, eskubitakoa. Honek gehiago defenditza horrek baino. Bitu. Eskudo hobe bat daukeu. Ezin da, erabili baingoz. Habilidadioak lortzen hasi horko gote, azkenen. Vale, bueno, lase. Maiulan gaude, eta nahi dena da guain... Beste zonalde horta joan beharren. Osa, genden lekutik aurrea segi beharren, ingoetena da. Hemen... Txoko hau, esploratu pixka bat. Oso txoko politia, maiulatik bertatik jutezea. Bai, tarteka igual puntu txon bat destreza neo ondo etortzen da. Hola, loloko destreza igotzeare ez dakit panik, Ez dakit panik. Builda ondo pentsau erra. Eta nik hortako bakizu etxen horazio mutu dauket eta nik beak esatu nahitet. Hemen dago espate ikaragarri duen personajea.
Kaixo. Have you business with me? The way you're under is all blocked up, you see, by this god-awful statue. Xenxo baita izateatzen trampa da. Who thought it a good idea to put it there? Oof, I'm in quite the pickle now. Arazotan dago. See that statue? Gives me the willies. You stare at it for long enough. It just doesn't seem quite... Hey, you don't think a real life... See that statue? Gives me... Vale, hemen aurre egiteko. Tipo ni erasotze duzu etxaia bihurtzea. Erasotze ezpei duzu, laguna izangoa betiako. Eta... Gema de vida eta hueso de regreso. Ondo. Eta... Hemen, zonalde honetan aurre egiteko... Zean bat dago, hemen estatua daukegu petrifikauta. Eta... Hori... Berpizteko edo ez dakit zertako. Dios! Objetun bat lortu behar da. Best friends forever! Hoi da. Eta lortu behar da hori. Eta hemen beste misio dago, eta beste bideo bat irikitzea, eta abar! Bai ba, dios! Bai. Uf. Artaburu sorta, benetan negargarria azaldu zeguna. Ia hau laguntzeko dagoen. Ez du lagundu nahi, Hauekin kontu zebilear da ze veneno auki, Uf, Tasio beste behin aratzoetan fansekin. Bitu zeiz koraka sartu izkioten. Jose Mario lasa gazti. Kontuz. Ondo. Emaio, Jose Mari! Eriotza tontoik ez zan nahi, Tasio. Barrabil erraldoi dun estralalurtar hauek. Benena huingo naue. Bengunak ez da ezun bezala. Benena huingo naue. Zango txuzu. Eriotz tuntunik gabe ez da Dark Souls. Zeratik ez dio bizkarretik eraso berezi egiten? Hor bai Jose Mario laso aztiren eraso beikaina. Hor da Floren Nazabal Miguel Mindegia. Hemen ez errez. Hona jata iriki berko benuke. Kontuz, Hostia, kontuz. Bator. Hala, ez da, hortek aurra ez da abenturatzen. Ondo... Parrez ari da jargi, baina ez dakit zergatik zehazki. Talisman de Lloyd. Hori zertako da Talisman de Lloyd? Zer da Talisman de Lloyd? Zertako da? Bloquea recuperación de estos en un área limitada. Bah, ez zait interesatzen.
Bate interesatzen. Objektu klase hoi. Ez da parte honekoa. Ez da parte honekoa. Ez du gauza honik ekartzen. Vale, hau listo. Hau listo momentuz. Zein nahi du estusa blokeatu? Bakizu, horkari batzuk daude estusa erabiltzeuenak eta hoientzako da, baina nahi ez dit grazik iten. Zenbat behar dugu nivela igotzeko? 2600. 1700. Oantxe nator. Lagunok, oantxe nator. Jarri bitarten musika de ascensorreo. Musika de ascensorreo. Ah, vale, zetxo, txola, uste nun norbeantzat. Zea, blokear estuz. Bueno. 1700. Oso kontzentratuta nago nivela igotzekin, igo behar danen. Eta bainez, hariman bat baldauke suelto hor, ez, vale. Vale, urrengo zonaldea jongo geha lasai. Tentu, zibiliko naiz. Ez hiltzeko eta harima galtzeko. Eta esan dakoa, 2600 lortzeiteunen. Orduan bueltatuko geha nivela igotzea. Hemen zer da? Bendición divina, earki. Nik esan nuke bersio berri entzuenen, Dark Souls 2ana, Scholar of the First Sin hau, zea, pixkat zaildu intzuela. Gauzatzoko nik eta zailago jarri zituela. Ze pertsonai mota hartu zenun? Zea, Zalduna, okorezpano, Zalduna. Hemen ez du jartzen, oze, kristo. Ez du jartzen. Bai, Zalduna. Oso okorezpano. Usted build de vitalidad deitze hola horazio mutuak. Ezkenik atea berri joko nun, eta oin bestea dut zure iguala DLC guztikin. Eta nola lortu zenun ba, hori. Zein zenun, jokoa berriz erosi? DLC guztikin eukitzako edo plusak intorri zan holako historin bat. Bueno, baina alde hontanoa. Alde hontanoa, eta ez dut sorpresaik eta sustoik nahi. Beraz, aurrena, orgoiko hartaburu hori. Ai. Aurrena tontolapiko hau. Kuadrillan datoz. Ez da politia horitea, Ez. Baina, zer da hau, haze hasiera, Guazen etxea. Enaiz batzen baina ustez, plusakin nide koña DLC eta guzti. DLC guztikin behitegu, Corred insensatos. DLC guztikin behitegu, ilargi. Hori kontutan hartu.
Eta ez dia brometakok delezek, Bakizu zizatean. Pelasu eta estilortakok. Eman atzetik! Noski, non dudan jartzen. Ondo. Bai, lasai hartu behar dugu, pareatu urte jongo ya, segurasko. Bueno, ni oina ezen ritmo, ez, atzo zuzuneko inun gaur, bai. Pelasu, oraindik bizirik darrai. Vale, zonalde honta gaur zuzeneko hasieran etorri naizen bezala etorri. Edo oin natorren bezala etorri alde pixka badago. Ene amets gaizto krudelena. Pelasu. Ui, ez du botatzen ja... hori behin bakarri gertatzea, beraz. Ez. Hor bota egin du, bai. Una, dos kuadrilan. Ai, ze koldarra dian. Ba, kuadrilan hauek... pixkat kabroia dira, Ez dut ikusten nik nola gairitu kuadrilla nola. Beraz, koldarraren nahingoet. Fiaziz, banekin botako zula. Ez daki eskailerak igotzen. Ez daki, Ba... ez daki, gondikola jisteko denak orzai darela. Haber pixkat erretiatzean. Betxo, erretiatu ja bi. Bueno, bi egon da... atrebitzen naiz, Ostia, niru barna hau. Koldar nabil, bakit. Onartzat. Eta aurre gola barrenan. Jo, eta zein behar dut nik hauekin. Kuadrilla honekin. Ezin diot aurre egin nola... Hemen bomba botatzeitu baten batek ez? Eta horraten loko bat egotea. Ez dago. Hemen ninja dordoka bat egote ate honetan. Hori uste nun. Vale, hemen beste kuadrillatxo bat. Ate hau iriki dezakeu. Ez, momentik ez. Buskatu daiteken. Ez. Bombatxoik etzu, goiti botatzeko, goiti botzeko. Bai, bauket, baina enu nahi hola gaztau. Pixia xurra naiz bombakin. Bi datoz. Baina nun bakarra torri bazan. Eta beste gauzekin, bai. Osti! Jo, eske binaka... eska kabroiak dira. Ez dut harrapau. Ostia. Ara, bizkarretek harrapatzeten momentu baten. Joder.
Beak zuri bai. Dagekin. Ze daga? Fletxak esan nahizu? Dagekin? Jode. Labainak bota eta... Ah, bale. Ez dut uste euketenik. Lehen miratu eta ez neuken da... Oh! Ez dakit nola izan duten. Eoskorrak dira ba, Eske, big batea... Jode, jode. Dio. Eoskortu nahi zaizkizu, bai. Baten bat hor galduta gatzean, o? Oitxo, batan geuda. Ah, bator. Jode! Azkenen, hola xilko naizet. Tonto bat bezala. A ver, bizkar kolpe bat. Venga. Ja, galduta gehiago nahi hortan. Eriotzera arte jarraituko zaituzte. Eharra, bai, kostau zaidu, baina eharra, azkenan. Hemen... Zer daukeu? Laino bat, pasatzeko. Ez da bos bat. Bosa berago dala ustet. Epa. Dordoka, Niño dordoka gaztea. Ostia, bizkar kolpea sartu dit. Ah! Ah! Jode, berriz. Ez den nahi hemen hil, Tontonekin. Ta kolpe bat niko, hiltzeko gaina. Eitu nola hartu duten tamaina hoin. Ze golpea, Dios. Ze golpe, cabroia, Dios. Bai, erki hartu jozu bai tamaina, eriotzai. Oso cabroia izan da, Buah, ze garrazi txiki inditen. Haize, hemen bitonto batea. Oinarraino iristeko, zelanak. Zue ospain beharren egozkortu zea bertan. Bai. Oskorra naiz. Zer nahizu eitea oskorra balima naiz. Bagoaz, beraino. Lasai. Bagoaz zuzenen amarrura. Ateko hartaburua. Respetuz, Vale, iritsi gauneaino.
Jode, bizkar kolpea, ba. Ostia, aukera ukiet eta ez eta aprobetxau. Ostia, broma gutxi guain. Bate Matilda. Bitarte honetan. Karisma batzuk iritsi dira. Ostia, jende gehiago juntau zaia hauei. Eta arazotan, Tasio arazotan da. Jende gehiagin, iban amendik. Ze, esango nuke Honezkeo paukeala beharreten nivela. Jode. Dios. Honezkeo bauketela beharreten arima kantidadea zeharako. Nivela egotzeko 2671 behartu, bai! Goazen maiula lasai, venga. Eta bueno, azken txampa, zer dugu, 320. Laiztar moitu inberdet. Aupa, bat hortxeta da, bai! Bearer of the curse. Seek the lest this Zea pixkat, aguante pixkat. Eta guazen. Leku berdina guaz. Jo, igual zeako beste boss hori garaitzeko garai izango dugu, ez? Honezkeo. Igual betxo. Igual hortan enfokatukoet gaurko zuzenekoan azken txampa. Ez da gitu datan nago hendik. Horazik basateu lehenengo bossa anazpiko hori dala. Inzaiak eratxon bat, ea zengoz ikuste zean. Venga. Ikustezue hemen ordenauta daude zonaldek, eta horaziok esateu orden logiko hori dela. Horrena hemengo bossa eta gero hemengo, baina Torre de la Llama de Heideko bigarren bossa nire ustez errezagoa. Bueno, iristea bentsat errezagoa, gero bossa be, igual ez, baina lako lan hauzket. Horaziok beak egu izan zian behar joko zunen, ja Santzian zea joku hau hor bide berri bat daukeu segitzeko, baina naiz jungo hortik. Esan zian, joku hontan askoz zailagoa diala zonaldek bosak baino. Bosak behiek ez diala hain zailak. Bueno, a ber, bosak beti zailena bosak dira, baina beste Souls batekin konparatzea dituzu bosak nahiko erreza zala Dark Souls 2. Baina, bosetaraino iristeko, bosak ez diana gainontzeko zonaldek, eta hori oso zaila zala joku honetan, esatezian, bere ustez. Ostia, hemen bi loko dauzkeu zaila, Bueno, hauek igual ez dira ezer guretzat momentu honetan, Eskeragatzen ezer, Oso gertu eriotza, oso. Eriotzaren atarian izan geha beste behin. Atzera eta sendatu, Tasio. Caben la hostia.
caben la hostia. Artaguro hor dauzai. Buah, ia bizkarra rapo diote. Mingarria da joku hau, mingarria da. Mingarria da lagunok. Potxo itzela. Jo, eske, bil loko hiek elkarren ondon hor zai. Batzutan antzematean nibelei jo ezula eta bestetan batez, Erakarri ezagun hau. Bestea, bestea! Ez big batea ez, Bigarrena balin badator, ja... Bigarrena ez dator, ondo. Jak. Hostia, ia beste kritiko bat segidan, Nahiko geldo abiloen gontan. Venga. Hostia, eta harimak nun utzitut. Enuken harimak, enuken. Osa, bai, neuken baina oso gutxi zen. Gazta eta kaka! Ate, kaixo... harimak hemen zeren. Dio. Hostia, baitu tonto jazematigo daun, Kaixo bate ongi etorri. Zemuz geha. Pake sistrim bat ez joku madarikatu hontan. Egi da. Berandu nator, zer moduz? Ondo, azken txampan gabiltz, bueno, jokua nahiko mingarria da. Gaur eriotza asko ondia. Zarreza izan. Ate, presiosi! Ilargi... Eta, bueno... nahiko lanekin egia esan. Gaur hola, ez da oso saio erreza izan. Baina, bueno, aurreagoaz. Txetatzen nahi naiz bideo batez. Esateko. Eta, ate, baldakizu zein behar deun. Ilargik eta biok Dark Souls 2 erronka itea adostu deu. Anillo de vinculación. Erronka itea adostu deu. Eta gaur hasikoa, Ilargi gaur hasikoa Dark Souls 2an. Bueno, potxoak egon behar dira. Bai, hori da. Beldur naz, Ilargi beldurtuta do. Zer anillo de vinculación. Limita la reducción de puntos de salud si te conviertes en hueco. Beitu, ze ondo. Hori oso interesante. Oso, abeitu digo da, pixkat. Ze ondo. Ea dakidan zer, igual ez dut oso ondo esplikau. Ilargik eta nik Dark Souls 2 erronka inbar deula elkarren aurka. Ilargi gazta eta kaka beti, bakizu, hori da. Eharra erazuna. Bai, erazun oso jatorra. Ate, bukatuko aldet esplikatzen. Ilargik eta nik elkarri erronka bota diogula Dark Souls 2an eta karrera egin behar dugu, ial zeinek lehenago pasatzen, eta azkenengo bossakin, edo besten batekin, aurrengo finala ingen duen bezala, berriz. Hostia, aurreko baino ere eoskorragoa tipo hau, Iritxeko tenaiz bosea. Ja. Nere animoak idaltzen dizkizuet. Ezkarri asko. Beharko ditugu, bueno, pazientzikin.
Ez dakat pazientzia horrelako jokuentzat. Ja. Santzenean aurreko ulertzekoa, ulertzekoa. Nik ulertzet pazientziek ez eukitzea. Asunta guri asko guztia zaigula, horretik eukegulako pazientzia, baina... Nik beste batzuntzak ez daukete. Hau baino errezago izan dare. Baina bai, joko honen jarduna oso gorra da. Jode! Jode! Kaben dio! Bueno, hemen hiltzea ez da larria. Jo, baina eske hilingo naiz, fijo. Hola, jute bale naiz bere gana. A ver, gematxo bat. Beste bat. Ba, postuak egin beharko ditugu, ez? Hori da. Bueno, gaurko zuzeneko nik usiko dugu hilarrik iazea hasiera emateion. Eta nik uste horre momentu hortatik hasi daikela postuak egiten. Hostia, baina ze gorra tipo hau. Hor, kritikoa sartu nahi diot. Jode. Hosti. Beak bai sartu ditela nahi kritiko eharra. Bueno, azken txampa, bi ordutik naiz pasauko. Ez du gomendatzen. Osasun instituzioek. Gema nire ikastolako jantokiko emakume bat zen. Burruntzaliekin amenazatzen zin lentega janaien itxunian. Ze ona. Ze ona, Gema. Gema de vida, gema de lentejas. Gema de lenteja. Txurizko tipo de diaukerrenak, Buf. Oso gorrotarek, Nik ez diote zerrin, da... Tipo violento jarri da hasieratik. Eske oso azkarrak dira zuringok. Egi da. Jo, ba, ni pentsatzen nuen, hau dana garbitzea, zonaldeo dana, enemigo guztikak hau, eta orduan irekitzeaz... Ustia, dragoiare bai! Bueno, baina zer da hau? Jaun Andreok, zer da hau? A ver... Bai, eske... Nire recuerdo... Ba, noiztik handau dragoi hori hor? Joko berriz aktualizatua, ez? Bueno. Ba... Nire recuerdo zan, zubi hori irekitzeko... Ba, aurretik bideko enemigo guztik, zonaldeko enemigo guztik... Akau bertzala, zona guztia garbitu bertzala... A ver, dragoia ikustean, hemendik... Handao, dragoizarra. Ba... Ni guztat hori dela asunto, Hemen enemigo guztik akabo arte ezin dela iritsi horrea. Eta ez da bate erreza. Ja gero bosa, rekordo que tetzala enzailare. Eta baina nahiko azkar hartu niola. Ba, bueno. Ba... Bizkana hasi beharko dugu. Jo, txurizko hauekin ez dakitzein, Es que, bueno. Ya se ha renado. Joder. Ba... Es que alde hontatik zailago da. Ingoetena da... Besta delti egon. Argita hori esango ziot. Ah, hostia! Hil nahi zen rekura guelta guardatzea? Harimak hartzea? Hori ezaztu, tasio.
Ja, bazian batzuk eta? Ostia, nuntzan? Nun hil naiz? Ah, zea, dragoianen hil naiz! Mal asunto, Mal asunto, Ara bueltatzeko. Itu zema jende daun, Bai... Mal asunto dio, jargik bai... Dragoezar honekin. Bello. Vale, dragoiako gerraten azkenen. Bani joa. Zozinik. Zenba jende. Bitu zenba jende atorren eratzetik. Bello! Dragoian zuakin. Hilingoia, pixkanaka. Eraso dragoia ikoldarra. Bai, zein behar nun hor. Dragoia bat da, eta hor atzetik neuzken 25 fansak ze. Kiskaleko zatxu berri ze harimak hartu horretik. Ala xe inagoa, bueno, ez hartu ditut. Mal asunto, Zer itzeiz, Broma gutxi hemen, Zaitatko gustatzen aizkolaria izatea estetikoki. Piskat, ezpata zalegoa naiz, baina bueno. Mal asunto no, terrible. Broma gutxi bai, jaja. Bai. Asuntoa nahiko eskasa dago. Ez dar kontua banamanan hartu behar diala. Enemigok horrela korreka iritsi aurretik. Ja, karo, harima guztik handauzketenen, ba... Txurizkok dira, nazkarri batzu. Bueno. Ui, tipo hori. Bai, txurizkoa esatezu ez. Bai, oso arriskutsua. Oso violentoa. Ni uste dut ezerrin, ez dakit zetik jarrian nola. Beno, harimak gerturatzen naizea behintzat. Hori da, bai. Hori da. Haundikoten ondotik lasai asko pasau daikezen mantxok dira, eta tarda goitegue. Txurizko handik hobeto urruti pasatzea. Bale. Harimak gerturatzen, pixkanaka. Kontuz. Gerte. Bale. Kriston hype Sims lauekin gaur. Ea zer esaten duten. Sims 5 datorren urterako? A ber, badakit ez zela Dark Souls baina A ber, guk ez dizu despreziatuko. Joku mota bakar bate, baina... Sims, nik ez dut inoz prau, esan. Ea zer den... Ea ez den atzeratzen. Txuriko nondik azaldua? Ze hostia. Txurikok pixkat harrotuta biltzez? Baitu.
Hor ja esnatu itea. Denboi galdu gabe. Flipado hau. Flipado hau. Uff. Joder, guardia zibila fijo. Uff, ez da panik idea hona izan da, zonalde honetan tortzea, Uste ezingo etela iritsi bosea gaur. Nahiko lan tasio. Nahiko lan gaur kontan. Ostia, bainari makan daude. Hor txurizko loko hori dago. Beste areatzetik etortzea. Bof. Kontuz ze dela hartu. Eroin da, ze ondo. Zer orketa jatorra hori. Haure bai joa, bera. Etzun basko falta eroitzeko, Hor etzun basko falta. Aroin. Uaa! Ze gutxi falta zuen eroitzeko, Bai joa bera. Akabo, indak bitartan. Jo, eske hemen ari masko irabaztea zonalde honetan, Hori dauke ona. Txetatzeko, Ai, beste txuriko bat. Ai. Bueno, txurizko vulnerabilidadea ikusiet zein dan. Pixka baldarrak dira zonalde estutan. Beste heroin da hor. Baldator. Bai. Ia lortzaten botatzea mendik. Beste atorre horretik. Erorketa zitala. Niko lan izan behar dugu gaur, bos horta iristeko. Ustet lehenokoa zorte izan dela eta ez baldar kontua. Baldarra nin itzala eta ez bea igual, Bai joa. Beste eriotza lazgarri bat. Dios. Ba, arazo izango zuen orazio mutuak. Zonalde hau zailagoa da beste baino. Berandu xego etortzeko txetatu xego. Bai, hori ingoet. Beste lekura jongo naiz horri ze. Eta bitartean tasio berriz usteltzen eta kalba geratzen. Hala xeik dagoa. 2000 txoina. 2000 eta zema behar diteu. 2784 behar diteu eta lortu aldeu harima hauetakoik ez. Ba... Bueno, igual 700 piko arte hemen gehatzen naiz, Jo, eske hemen bik batea... Zenbat! Bai, bitxuriko batea eta zeare bai, ez? Venga ya. Hor estabilidadea galtzeu momentu baten. Kontuatu zate pasillo hontan pixkat errezagoa dela, arriskoa galtzeula, txurikok.
Ez da pasillero atxuriko. Truko bat behartzun. Guanteletes de caballero Hyde. Guazen etxea. Guazen txetatzea pixkat. Oso. Expulsor. Mentxakatuko nagoen. Zerri hauek. Zenbat gera... Lau bat, hiru, bost, zazpi... Bueno, ba... Nibela igoko dugu, sikiera. Gertuatu dugu harima, ez da gutxi. Nibela igotza jongo geha. Ba, igual ilargi arrazo izenun destreza pixkatigo gorko etela bintzat arko erabiltzeko kapaz izateko. Baina hori berandu balde. Hortik gauza basiko gegotzen segikoet. Pixka fuerte sentitu arte. Baina vitalidadea igoko du pixkat. Eta segiola. Eta... Freskoa mejoratzea ez? Ez dauket. Fragmento deztusik. Balio dezala gutxinez sufrimentu honek niveltxo bat igotzeko, hori da. Bai, azkenan jokontan hori da kontua, nivela igotzen jun, da... Eta zonaldekoa gero errezago izango ja, ze nivel lo beha okizu. Hori da hemen asuntua, eta nio hengo zehar kitxetatzen hasita nago, Bueno. Gogotxu nago gaur ilargi sufritzen ikusteko. Oso gogotxu. Ea zemuz dute zaizun, gaurko estreneko saioa. Ba, bueno, hemen kontua izango litzake zonalde honetan fundamentu pixkatitea. Ustezu ez da hola erreza. Ez dakitze aldetatik hasi. Bombita! Jode, kamaran arazok. Hortxe da, hola! Erdil da, hola! Kaben dio! Bat erdil dago, zein da? Hau. Oinina erdil da. Jode. Etor da hila erdil da hona horrena favorez. Bai, hori da. Beste akatu ez dut ba? Hostia. Ni ez, zio jargik. Zuek favorez torreik ezuek banan. Why me? Why me? Joder. Venga, etxea. Vale, tamaina hartu dugu pixka zonaldeai. Behingoz, kostata, baina...
Vale. Gorrilatxoa juntatzea. Korespana. Dordoka! Ninja dordoka! Uff. Ondo zuz lasai, bai, ondo ni joan. Ninja dordoka salduan arte. Bitu ze hasiera, ninja dordokaken. Ze gogorra dan bizitza. Me cago en dio. Kontuz bizkarrakin. Ostia. Jandutazio betiko zapla. Ta beste bat! Beste bat, jaun Andreok. Ostia. Joder, ninja dordokana fuertea da, beo. Zaplak merkealdin txu dordokak. Alaxe txuba. Alaxe txuba. Ara, behitu zein datu zen. Birrintzen, hain ez kuadrilla hau, Estamenei gabe, Gero arte... Vale, ondo. Alabarda eta alma de soldado anónimo. Ondo. Alabarda hori ze? Erabilgarri izangoa. Ezingo dugu, indarra beharko dugu. Hori da. Indarra eta desterzare bai. Distantzira atakatzeko ondo dator alabarda. Ba, destertza igotzen hasi horkoet. Xorro. Estela ezen goitutolako armak erabili. Bueno, zonalde hau garbitu dugu pixkat. Eta guazen aurrea. Hemendik lehengo lekura itzultzeko aukera izango dugu. Hor tipoa hoxeita, ez dugu esnatuko. Momentuz, ze atea irikin nahi dut. Flecha de fuego. Ascensorea, zera juteko. Jefean gana juteko da. Zema demora guaz, ostia, bi ordutik gora ja, Jefe horren gana, jomerko nukea kaso. Eta saiakera batein, eta bukatutzat eman. Baina igual egizkin gantxa bengo naiz, saiakera bat balin maet. Why me? Esan du. Zonaldek poliki garbitzen. Dark Soulseko maru. Eskudo grande de cuero, eta ez dakiz ze gehiago. Eskudo fundantuzko bat. Ezin dugu erabili. Ez, hobeadan bakarra ezin dugu erabili. Okor espana guintzat,
Asuntoa ja prest daukeu jefeziton gana saiakera batita juteko. Hau ze, bizi aldao. Bale, ja notatzea, txetatu gaudela pixkat antzematea. Saiakera bat jun aurretik. Bai... Zet ikusten monigotea zertan, txakur bat. Bai, saiakera bat bai. Halare, ojo, zea, Arima bat hartu etor suelto, eta... Ba, hain arima hundi ez da izango. Soldado anonimo da. Ez. Ez da un flipao. Bale, ba, venga, saiakera bat ingot. 1800 arimakin, Aprobetxau nizken igual, baina, ba ez. Objetu materosteko, edo diot. Baina... Ez galtzeko esperantza duket. Arimaioek ez galtzekoa. Igualo baino hilko naiz, baina gero berriz... Bos horren gana bultauko naiz. Zenbaten urrengo niveli goera, ba 3000 hola. Hori ze. Hemen akauerkoa bestela segik atoreko zait. Jefeziton gana. Kritikoa! Kritikoa indit, kabroia, bueno, kritikoa, parri indit, parri. Ostia, nien nahi zai, parri iten oendik, Ustez joku hau osoik pasa, nula parri egin gabe. Hau itxita da. Eta ezingo apuskau. Gaztau, tarosi, bombak eo labainak. Ez, esperantza duket. Ez galtzeko harima hauek, ilargi. Bos hau ez da zaila. Lehenengo, ez da tengo akaso, baina... Gio berriz bueltatu ala izango, Beitu. Espektakularra, hori bai. Ostra, tartalo. Hori begi bat balitz tartalo litzake, baina... Kemena orduan teman eurra. Oio, ze izaki malapartatua. Bator, loko. Jak. Yes. Betxo, zein dioten. Heriotzaren atari antazio, beste behin. Ostia, eske kolpe bat eta... Ze hostiak. Eske bai, hosti forteko anatzaitu. Bat jota iesen. Beso arrankau du. Eta bain ja... Bere, bigarren fase iritsi gea. Kontuz. Acojonato, no. Guazen hemendik! Zenzu lortatik!
Hortxe aukeu asuntoa. Ah! Lo hartu bet ez. Ez du zaberau nahi da baina arazoak! Ai ama. Osa, ez duz gabe, estamina gabe, esan nahi nun. Alma de último gigante, llave del soldado. Trofeo, último gigante vencido. Dios, aupa. Aupa sudupe. Ratazio sudupe. Ze ondo. Erreza da, Erreza da, baina, bueno, jakinen behar da zein. Ikusi zu jarregi pixkat zein behar dan. Benta jaukezu ja, nik usita gero, jaukatzeko. Baina, karo, pare atosti eta hildazare, hori dauke. Eta pare bat eman dizkit, baina hirugarrena ez, da horretik libratu naiz. Horrek itxita segitzeu. Eta bagoaz, harim hauek gastatzea eta zuzeneko honi agur esatea, lagunok. Raid! Bat iteko gogo auket. Ez dakit norbaiten goan. Baten bat izango duen. Igual hola japones bat, o baten bat randoma, ez? Txuso Montero dago. Soulsetako zeba dala. Aditu bat. Arkakuxo dago! Arkakuxo eta lasto. Lasto ere bai. Zein nengo burrai da? Arkakuxo edo lasto? Aukeratu, chat. Aurrena harimak gastatzea jongo gara, hori urrengo kutzeko dugu? Urrengo kutzikoet, kasualidadez Horazio da hon. Eta... Arkakuxoi! Nikini jon aurrekon lastoi. Vale, arkakuxoi ingo jotor duen. Arkakuxo. Agar lortzeten. Vale, barra, raid eta arkakuxo. Ea lortzeten. A ver, Horazio gen trampa dela utzi jozu lasai. Barra, raid. Bueno, eskerrik asko berriz ere. Gaur horri izan zeaten nahi. Ilargi, ate eta John Liz. Arkakuxo. Raida martxan dago. Laister jungo gea. Mendik. Eta bueno. Izan untxa lagunok. 6 segundu. Aio lagunok. Furren arte. Eta bukatu da saioa.